iten ditugu tortilla bat bezala, ez? Eta pila bat, gero baita ere gaiak, gai burutikan, jorrat ditugu Euskal Herriko guri ez dakit dituen gauzak, gaiak, gai oso pertsonalak, eta hortikan abiatuta, sakontzen dugu, gure gustuak eta pixka bat saiatzea isladatzen eta hortikan hartzen gara. Taldea sortu zenetik horrelako arrakasta edukiko zenutela zenuten hartzen zenuten? Zinean, nik ezagutzen ginean eta horretla hasi ginean, gertolan, herri taldea zegoen ondoainen, eta horretik bai bat taldea gontzan ez, eta zain sortu talde bat itea, gertolatik ezagutzen ginean, eta hortu den un lokal bat ez, eta hortzi hasi ginean jotzen, eta ilusioakin, eta bainik baita ere ilusioakin, eta arrakasta ez dakit, arrakasta bat, zaiatzea lekuntzatzen jotzen, diskutatzen, hori dara bizarro importantena, eta gero evoluzionatzen talde bezala. Kataluniako jendeak inola, eta gero harremanetan baita ere jotzeko, eta guztua gotzen hori da, eta pixka bat ikusi estatuko zara nola da, eta baita ere horretik ikusten. Gazte bezala zer gertatzen dituzte. Gaztean, Bai. Jende guztiarik ekotzen dira. Ez dakit, denetik da. Teknologia berrien erabilera garrantzia zuentzat edo, tradizionentzat edo? Gu erabiltzen dugu, orain abetu bat erabiltzen dugu samplean egiteko zuzentzen. Eta, indizko baita nire berzitzen erabiltzen dugu. Aurrera entzean igual ez, erabiltzen behar gauza ja hor dagoela gauza hori, erabiltzea. Samplean dira, ibidez kantu batzutan daukagu piano bat, daukagu koltsoi batzuk deitzen digula igual biolinak, eta nirezun guztia. Donostiarra eta Landaina erazatela. Gelokoak ez. Ez dakit zen nire guai, Andain donosti gertu gara. Hori da, Andain ez dut duten, Andoain, baina Andoain dago... Donostitik gertu. Andain darrozela, zer esan nahiago ditu? Santa Cruzak... Santa Cruzak, adibidez. Eta, tematik? Herriko festa potentzen adiarako herriak antolatuta, eta gero baita ere, udara hasi baino lehenengo festa adiarako. Zer non daingo lekurik lasai eta politen hartzen da? Arriba. Gazteiena, nahiz eta asko lanen joan, trentxiki aldea asko. Nintzen jutetzea, eta trentxiki aldea, notikan aldazu da zen. Aztera egin da gutxiki ginean, ezagutzek egin baita da igual ilusioen geneukaulago eta egiten ginen musika ingurun, ez? Guztek egin duen erre, izine, eta horreago baita ere bat zeuden. Eta baina nik uste nun igual, ez zehola mugimendu hori, beti izaten zan Andoain zala lakuna edo grupos, eta edo bintzat ointzen nahi izan dela, sutan izan. Eta guen dela pare bat dut esaten nukola, ez da mugimendu asko, baina ematen du baina hasi dira beste talde bat sortzen eta ilusio horrekin. Gaur gainera gaztetan jotzen edo nego bat.